Orain, Benito eta Martin Mariluzen hilketak kontatuko dizkigute. Egonen gara, Carmen eta Xole Mariluzekin. Benito zen Carmenen aitatxi eta Xoleren birraitatxi. Eta bi emakume hauek erranen digute nola bizi izan duten familian gertatu zen hura. Xole, 1912 urtean gaude, udazkeneko goiz bat da, zuen baserrian ze gertatu da? Abenduaren 3an gertatu zen, etorri zen nafartar bat, Juan Gaston Perez izenekoa, Añorbekoa, baserrirat, hurbildu zen Bixin bordara, bizi baitzen nire bi ramatxi bere senaja eta horrekin. Eta mezarat joan ziren, senaja eta senajaren anaia ere. Eta gizon hura hurbildu zen, jateko... Eskean. Eta gero... Zerbait eman zion, amatxik, eta gantzen, gizon hura gantzen. Eta Juan Gaston itzuli egin zen, gauaz? Gauaz, ba. Eta zer egin zuen? Eta gauaz, puñala batekin, kolpatu hil zituen bi gizonak. Nire aitatxi eta aitatxin anaiak. Eta nire amatxi kolpatu zuen puñalaikin. Eta utzi zituen denak eta espakatu zen. Eta zuek beraz historioa ezagutu duzue? Guk historioa ezagutu dugu, baina gure amatxik hori egun daino ez gaitu guri aujerik ondatu. Haren bitartez ez bera? Sekulan, haren bitartez. Hori gordea zuen? Ba, bere bahnean zuen hori ez gaitu sekulan kondatu amatxik. Gero amatxik kondatu zituen bere aizpa bati, eta gero nire amari, eta amatxik eta nire aitak ez gaitu egun daino kontatu historio hori. Eta gero epaiketa etorri zen, noski. Kartzelan edukitzuten denboraldi batez Juan Gaston, eta gero epaiketa hasi zen. Nola izan zen hori epaiketan, nor joan zen, hemendik minor joan zen? Amatxi akompainatu zuten. Amatxi ere eman zuen, amatxiki. Iruñera. Eta amatxik ikusi zuela ikura, gizon aura, hola inomen zuen, egin zuen, ez autu nago. Eta beraz hori izan zen nolabiteko aitortza bat, hiltzailearena. Hiltzailea agitu zen. Ez baitzuen espero amatxi bizirik izatea. Espera zuen amatxi ere hila zela. Eta orain arte jakin duzu ez zigorrukan zuen hiltzaileak? Bai, hiltzerat kondenatu zuten. Eta zuentzat guztion egin justizia egin zen? Ez baita nola behar dugun hori ikusi.